Ordoa aitor zenetalista, beti dugurrun pereza, lore sorta bat dauka eskutan, larrosatan hogei pieza, ta gero poltsan kaja txiki bat, asmatzen ez da nekeza, neskaren gana noa esan dit, eta nik badet zer pentsa, ezkontza eskatu behar badio, presta dezala defentsa, ze ikusteko dago oraindik, nork hartuko dun sorpresa, nork hartuko dun sorpresa. Naiz elkarrekin daramatzaten, 8 bat urte eta piku, bere neska honek dauka